Kaixo, gaur zenbaki osoen eragiketa kombinatu batzuk egingo dizkizuet. Kasu honetan oso klaro eduki behar dugu eragiketen ordena, bai? Betiko moduan, zenbaki arruntekin egin izan dugun moduan, lehenengo parentesiak ebatzi behar dira, gero biderketak eta zatiketak, eta azkenik batuketak eta kenketak. Hori jakinda, hasiko gara lehenengo ariketa egiten. Orduan, nondik hasiko gara? Ikusten dugun moduan, hemen kortzete batzuk daude, bai? Beraz, hasiko gara kortzete horrek ebazten, horren barruan dagoena ebazten. Eta horretarako, lehenengo, hasiko gara parentesi honetatik, ezta? Zenbaki bakarra badagoen parentesi baten barruan, ez da parentesia konsideratzen, bai? Jartzen da horrela, ikurrak dituztelako zenbaki osoak. Orduan, hasten gara. 3 gehi 5, 8, bai? Ken bat, plus 7. Eta kopiatzen dugu beste dena berdin. Minus, hemen daukagu plus 3 bat, eta hemen plus 5. Kortzetea izten dut, eta bider minus 6. Jarraitzen dugu, kortzetearekin, bai? Kortzete barruan, orain parentesiak kendu behar ditugu, zenbaki hoiei, parentesiak kendu. Beraz, kortzetea kopiatuko dut, minus 6 hori bidertzen bai, ez hasteko, eta hasten gara. Plus 5 honek ez badauka ezer aurrean, hau da, hemen ez dago ezer, beraz dago plus. Beraz, berdin jarraituko du ikurrak. Plus honek ez dio afektatuko, bai, ez du ezer aldatuko, beraz, plus 3 izango da. Eta minus horrek, kasu honetan, bai aldatuko du, plus 7 bihurtuko da, minus 7. Orain, kortzete barrukoa eragingo dut, bai, 5 gehi 3, 8, ken 7, plus 1. Beraz, minus 6, bider, plus 1. Eta kasu honetan, aplikatuko dugu zeinoen erregela, bai, biderketetan. Minus bider plus, minus, eta 6 bider 1, 6 izango da. Bai? Benga, hurrengoa ere, kortzete barruan ibiliko naz, kortzete horretan, bai, jarriko dut horrela hobeto zuk ikusteko, eta hasiko naz parentesiak kentzen, bai, ze horrez daukagu biderketarik ez ezer, beraz, hasiko gara hor barruan eragiten. Eta minus parentesi honen aurrean ez dagoen ez ezer, minus 4 geratuko da, plus honek ez dio afektatuko, minus 4 ere, eta minus honek bai afektatuko dio minus 5-ari, beraz, plus 5 geratuko da. Kopiatzen dut beste dena berdin, eta hau egin mesedez, kopiatu berdin. Minus 3, bider plus 2, orain, jarraituko dugu kortzete hori ebazten, eta daukagu minus 8 gehi 5, beraz, minus 3. Bider, minus 4, kopiatu, ken, daukagu, minus 3, bider plus 2. Venga, nondik jarraituko dugu? Kasu honetan, lehenengo egin beharko ditugu biderketa hauek, ez da, hau eta hau. Beraz, minus bider plus izango da minus, eta 3 bider 6, minus 6, ken, minus bider minus plus, eta 3 bider 4, kenduko ditugu parentesiak, minus 6, ken 12 geratuko da. Beraz, minus 18. Eta azkena, azten naz, parentesi barruan, 8 gehi 2, 10, ken 12, minus 2. Kopiatuko dut beste dena. Venga, oin biderketak. Hau eta hau. 5, kopiatzen dut, 5 ken, minus 3 bider minus 2. Beraz, plus
ken, hogei. Tarduan honek urteten dau, bost gehi zei plus 11 ken hogei, eta kenketa honek minus bederatzi.